Zer aizu, txokolatea bakarrik? Zein denbora ino, ointxe hasi da. Bat berrogei, 4 minutu aldera jongo da. Hor dago eta 5 urteko Zumarratar gaztea, Julen Aramarri. Javier, pezauta! Horain bai ino, minutu bat eta 10 segundu. Bai? Aurrena. Hartuteko denbora. Bat berrogei, 9 segunduren aldea. Ordu bukaera bokatu. Berrogeita 5 segundu, gehi 5 segundu gorreita. Lan erenak eginda. Bueno, hirugarren ere bota dute Aitxasemeak, denbora 8:13. Minutu bat eta 20 segunduren aldea.
badu Josek. 8:55, 9 minuturako 5 segundure faltan.